Egunon, Ituna, Zubieta, Eratxun, Ezkurra, Zaldiaz, Beitzalabaien, Urroz, Donamari, Oitz, Narbarte, Legaza, Oieregi, Elgorri, Zubila eta Doneste Berran. Egunon, Malerreka osatzen dugun 15 herri eta 12 udalerriei. Aurten, 5. aldiz ospatzen dugu Malerrekako eguna eta Zubieta, Eratxun, Elgorri eta Doneste Berran guri tokatu zaigu Malerrekako biztanleriari harrera egiteko ohorea. Urtez urte eta herriz herri osatzen ari garen armarri eder honetan, Iturengo armarriak hartu du bere tokia, eta hor dituzu ezain besteok zuen aukitxoak. Beraz, urroztarrek, hasi zaitezkete labanak zorrozten, zuen dena baitoa gaurtik aurrera, guk aurten gorde dugun lekukoa. Iturengo San Martin zaldunak Urrozko San Migeli emanen dio lekukoa. Ezkurra ibai ertzetik, Espelura ibai ertzera. Ekintza ugari izango ditugu egunean zehar ikusteko eta gozatzeko, eta espero dugu denok ongi pasatzea. Hori baita ospakizun honen xedea, elkartzea eta disfrutatzea. Eguneroko ñabardurak alde batera uztea eta biltzea. Askoz ere gehiago baita elkartzen gaituena, desberdintzen gaituena baino. Bakoitzak bere nortasunaz, baina muga, berezko izen, ibaiertz edo aran eta beste diferentzien gainetik, Malerrekan elkarrekin bildu gaitezen. Goazen bakoitzaren izaera propiotik abiatuz, elkarlana bultzatu eta Malerrekan biltzera. Egunari hasiera emateko, omenaldi xume bat eskaini nahi diegu, xumea baina berotasunez eta eskerronez betea, gure herriko altxor preziatuenetakoari, gure adinu jakitxoei, bakoitzak bere arloan ereindutakoagatik. Izan direlako gara eta garelako izango dira. Ez daude denok bertaratuak, baina benetan, etorri zareten hori eta etxean zaudeten hori baita ere, esker mila bihotzez hor egoteagatik, eskerrak emandakoagatik. Omenduen artean badaude adinoak izan gabere hemen daudenak. Zuei ere mila esker hor egoteagatik eta herri eta gure itxurak bizirik mantentzeko egindako ekarpenagatik. Esker mila herriko saltsa guztietako perresila izateagatik. Ondoren, ekintzaz betea datortu eguna. Goizean zehar musikariak, dantzariak, abesbatzak, artizauak, talejira eta buruongiak, joaldunak eta Malerreka lehioti begira lehiaketako irakurketa eta saribanaketa izango ditugu. Bi ordutatik aurrera, paella jate egingo dugu plaza bertan, Malerreka kantuzek girotua. Buruongiak talejiran eta izkora musto izanen dira. 8etan, zozketa eta...
Margarita Lemazkue, esker mila. Lopetxeneko Jose, esker mila. Zubileko Bordako Inari, esker mila. Dopaitzeneko Meliton, esker mila. Landerreko Juan Jose, esker mila. Kamioko Simon, esker mila. Segundo Elizalde, esker mila. Migueltxo Makutxo txistulariari, esker mila. Beraz baldin badago, bere ondorengoak natoz entzera. Arriberriko Maritxu, esker mila. Joaneko Felixi, esker mila. Esan bezala, hemen zaudeten guztioi esker mila, eta etorri ezin izan dira esker mila, eta gure esker beroena.
A ver, mira, ahí está, ahí está. Ahí.
Jose Jimenez Sánchez Rodríguez Aizarra Zabalekua Elargitzeko salderik ere ez dago baserrikua Irupongo bitartean baino lehoragokua Hoi euskalduna baldin bademu inor ez da kanpokua Hoi euskalduna baldin bademu inor ez da kanpokua Intxaurrak eta gaztan jaten Josek badua dorea Ardi gaztairen gustatzen zaion membrillo duna hobea Babarrun gorri bolkita zazpi pergorrita berdea Indila eta pepinilloa nahiago ditu ordea Indila eta pepinilloa nahiago ditu ordea Gure zura karta joko nendido eta hortago Erik gabeko instantzuzu bat hortartean esklabo Azala beltza partillak luzetan suturra luzeago Euria edo harria egin zigarroa salbo dago Euria edo harria egin zigarroa salbo dago Jose Jimenez Sánchez Rodríguez Aizarra Zabalekua Elargitzeko salderik ere ez dago baserrikua Irupongo bitartean baino lehoragokua Hoi euskalduna baldin bademu inor ez da kanpokua Hoi euskalduna baldin bademu inor ez da kanpokua